Duela 20 urte baino gehiago, Pagazarriren mendi magaletan milaka pertsona batu ziren baso bat berreskuratzeko. 5.525 pertsonek zera frogatu zuten. Komunitate bat antolatzen denean, espazio bat bizitzaz betetako toki bihur dezaketela. Gaur egun, inspirazio horrek Bilboko 7 barrutira garama. Errekaldera, Irala, Peñaskalera, Uretamendira, historia, nortasuna eta auzo egitura handia duen lurraldea. Baina erronka garrantzitsuak ere dituena. Besteak beste, berdintasuneza, hezkuntza zaurgarritasuna, ixten duten saltokiak, sarritan ikustezinak diren balio handiko proiektuak. Bertatik sortzen da honako galde hau. Eta behar duguna ahalegin handiagoa ez bada, ahalegin hori bateratzeko tokia baizik, horregatik guztiagatik jaio da 7 Komunitate Fundazioa. Euskadi lehena, gertaera gogoangarria, eredu aitzindaria, bertakoa denatik komunitatea egiteko modu berria. Pertsonak, elkarteak, enpresak eta erakundeak lortzeko gunea. Elkarrekin barrutia eralda dezagun. 7 giza, kultura, hezkuntza eta ekonomia proiektuak sustatzen ditu. Baliabidea bideratzen ditu. Sareak indartzen ditu. Benetako eragina sortzen du. Aldaketa bakarra ematen ez derako. Oraingoan, 2000 batean bezala, milaka pertsona mugiarazi nahi ditugu. Kohesioa, konfiantza eta partekatutako etorkizuna ereiteko. 7 Bilboko gizarte bihotza abian da. Urrats guztiek garrantzia dute, laguntza guztiek balio dute. Eta zu, batuko alzara talde taupada honetara?